Egunkariaren auzi ekonomikoa behin betiko artxibatu du Gipuzkoako lurralde auzitegiak. Hala berretsi du goizean. Horren bestez, auzipetuta dauden 8 lagunak, zeuden 8 lagunak aske gelditu dira. 9-18 urte bitarteko zigorrak eskatzen zituen fiskalak. Donostiako zigor epaitegiak ekainean eman zuen jakitera, auzi ekonomikoa preskribatuta zegoela eta kausa artxibatu egin zuen. Gaur hartutako erabakiarekin horren bestez, 2003ko otsailean hasi zen egunkariaren auzia guztiz amaitu da.